postua gaur, egia da, lasterketa baldintzatu duela hori izan den eroriko itxusi horrek, baina lasterketa bikaina egin duzu, taldea oso presente izan da une oro, eta podiuma. Bai, eskerrik asko, pena hor Lukan erorikoa, Luka, Dario, da on bastante erorila horre karrera asko baldintzatu esan dezun bezala, eta pena bat, ze Luka alzun oso paperon batin, baina, azkenen ekipo ez zela ondo korritu deu, demoguzin aurren egon da, presentzia euki deu, da, pozik hor azkeneko aldapa hortan bestatekin jun da, metan esprinta iraztea. Esaten genuen bezala erorikoak gehiagi baldintzatu du dena, neutralizazio moduko bat gertatu da eta kale. Bai, aurretik antzion eskapadak tarte erik iuz, gure grupoak hor, pelotoiak hanka asko altxau, asko gatu geha, eta gila esan azkeneko portu arte ez dugu ezer ez estutu, da hor, jungea lasai, da azkeneko aldapan estutu, da jungea batzuk, da hoxe, metaino. Zorionak. Eskerrik asko.